Gaurkoan LAB sindikatuak mobilizazioa egingo du salatzeko Eusko Jaurlaritzak planteatu duen hezkuntza legeak ez dituela betetzen une honetan gutxieneko eskakizunak. Ikusten dugu PNV-ren eskuaz idatzita dagoela lege hau eta PSE-ri nahi zerbitzuari mesede egitearren atzera pausoak egon direla euskara edo laikotasuna bezalako aferetan. Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duen zirriborro horrek ez du jasotzen hezkuntza eskumen osoak eskuratzeko ambiziorik, ez du egiten inolako planteamendu eurik gaur egun izarrita dagoen hezkuntza sistema duala gainditzeko, ez du egiten euskalduntze prozesuan benetako jauzia planteatzeko, orduan ez du egiten inolako definiziorik eta ez ditu langileon beharrak eta eskariak aintzat hartzen. Gure ustez, hezkuntza legea izan beharko luke tresna bat transizio bat egiteko Euskal Herrian, transizio bat alde batetik hezkuntza eskumen osoak eskuratzeari begira, beste alde batetik hezkuntza sistema duala gainditu eta sare publiko bateratu, dezentralizatu eta berri bat eraikitzeko norabidean, eta euskalduntzen ez duten hizkuntza ereduetatik ere euskalduntzen duten planteamendu batera jo beharko genukela, baina momentuz ez dugu ikusten zirriborro horretan horrelako planteamendurik. Horregatik oso kritikoa gara eta mobilizatu egingo gara gaur bezala beste aurrerantzean ere lortzeko benetako aldaketa bat. Honetan iruditzen zaigu beharrezkoa dela aldaketa sakon bat, beharrezkoa dela eskola publikoa indartzea. Guk eskatu dugu plan estrategiko bat eskola publikoa sustatzeko eta iruditzen zaigu urtea amaitu aurretik finkatu beharko zala eta hori aurtengo aurrekontuetan ere ikusi beharko zala, norabide horretan hainbat urrats. Iruditzen zaigu itundutako eremuari begira Eusko Jaurlaritzak kafea denontzat planteatzen duela. Hau da, itundutako eremuan badira bokazio publikoa daukaten ikastola eta bestelako ikastetxe batzuk eta horiek ekarpena egin dezakete eredu berriaren eraikuntza horretan, baina badira ere irabazi asmoa edota bokazio erlijiosoa evangelizatzailea daukaten ikastetxeak. Eta iruditzen zaigu Eusko Jaurlaritzak denentzat berdina eskaintzen duela eta kafea denontzat planteatzen duela eta gu ez gaude ados horrekin. Eta amaitzeko langilei dagokionez, iruditzen zaigu legeak jaso beharko lituzkela gutxieneko sedapen batzuk, gutxieneko oinarri batzuk gerora negoziazio kolektiboaren bidez garatuko direnak. Legean ezarri beharko litzateke egun eskola publikoan dagoen plantilla, gutxieneko plantilla bezala, naiz eta ugalkortasun tasa jaitsi, iruditzen zaigu eutsi behar zaiola egungo plantillari gutxienez. Iruditzen zaigu itundutako eremuan homologazio prozesu bat jarri beharko zela martxan, era berean errebertsioak egin beharko liratezkela, bai itundutako eremuan eta bai eskola publikoan, soldata arrakalarekin amaitzeko eta bestelako arrakalekin amaitzeko neurriak hartu beharko zirela, eta funtsean langileen egonkortasunean ere urratsak eman beharko liratezkela. Eta horiek dira egin ditugun eskakizunak, guk aurkeztu ditugu Eusko Jaurlaritzari, aurkeztu dizkiogu olako ekarpen batzuk legearekiko, eta mobilizazioen bidez ere egingo ditugun aldarrikapenak datozen asteetan.